Don Jose Mari Ailegetan da Arrasatera 1941. Da, egia esan da, ba, hor egun hortan Arrasate loterixietako. Bere preokupazioa zan betik gizartea, personak, jentia, langileak. Ikuste ban herri zen eusela zientoka gazte, ba, oportunidade gabe. Da hasieratik izen zan bere helburu bat eskolia sortzea. Quería dar enseñanza a partir de los 14 años y así comenzó la escuela profesional. 4 ordu fabrikan, bakotxak, ba, batzuk bazaretan, bazanen, bestiek gura lekuen, da gero eskolan 6 ordu terdi. El año 1946. Así, anecdóticamente diría que ahí empieza Ulgor, lo que es ahora Fagor. ¿Y por qué digo que empieza ahí? Porque empieza la primera promoción de peritos industriales. Y en esa primera promoción estaban Usatorre, Larrañaga, Gorroñogoitia, Ormaechea y Ortubay, que son las iniciales de Ulgor. Por eso digo que es como el comienzo de las cooperativas. 10 años después empezarían las cooperativas. 51tik 52ra izan zan trasladoa. Eskola zaharretik, zarra, Biteritik, Zaldizpera. Ba, Zaldizpen, ba, beste giro bat zen, giro oso familiarra, ikasleak eta irakasleak bat egiten genuen, bat egin gendenan, eta gau, premia handiekin, eskaside handia, baina baita ere gogo handia eta imajinazio handiekin gauzak ateratzen. Entonces nuestra formación se basaba en lo que muchos habéis conocido por la enciclopedia esta de Bruño y por esta herramienta que ha sido fundamental a lo largo de los primeros años nuestros, que era la lima del 12. Don José María se daba cuenta de que la mujer estaba un poco abandonada. Andrak ez dauko zeinik, eta potentzia handi bat daukau, andra artean. 58, 59. Eso fue un salto cualificativo y cuantitativo. Se inventó la especialidad de delineación industrial. Así empezaron las chicas. Y estuvieron varios años con esa especialidad solamente. Taldia osua ginen emakumia, bueno, neskak. Orduen, nik orduen ez nauen somau ezer hola desberdintasun moduen. Guk estudiatze genuen, karrera teknikua, claro, baina gero aukatzun zure sarrera lanien hasteko. Orduen uste dut hori be oso importantia dala. Orduan gure planteamendu zen ikasle guztiei ateak ireki. Datorren danak egin propaganda, eta jendeak altanik eta gehien jarraitu dadila estudiatzen, eta ateak ireki jende guztiari. Hori izan zen gure lema bezala. Eta claro, eskola 250 ikasleendako programatuta zegoen Zaldizpen, da heldu ginen, 800 egon ginen, sartuta Zaldizpe horrean. Gero pasau zan, pentsau jakon, ja, eskola profesionala txiki geratu zela. Ja, egin zen ja proiektu berria, eskolaren proiektu berria, da ja, egoitza berrira pasatu ginen 74an. Da 78garren urtean lortu ginen azkenean baimen ofiziala. Da orduan eskolia pasau zen lanbide heziketatik, ba ingeniaritzako ikasketara gehitzen. Hasta entonces la escuela era de oficialía y de maestría, y no había más. Algunos antiguos, que ya estaban de profesores en la escuela, tuvieron que hacer ingeniería o peritaje, que se llamaba entonces, pero fuera de aquí. Entonces, otro gran paso en la escuela fue el hecho de que se pudiera hacer ingeniería aquí. Dependíamos de la Universidad de Valladolid, pero no importaba, ¿eh? Nosotros podíamos estudiar aquí y podíamos dar el título aquí. Azpian, holako sotano batzuetan, pinuan, talde bat lanian, teknologia berria lantzen, teknologia jarretek gero, bihurtzeko, hezkuntzarako laguntza izateko, eta baita enpresendako. Enpresak hasi ziren etortzen ja teknologia berri horren inguruan nola aplikatuta hori dana. Dana hasi zen lehenengo germena, ikerlaneko lehenengo germena, lehenengo hazi hori hasi zen alde, eta gero 74an ja sortu zen Ikerlan. Ja, egoitza berriekin, da hango gure talde guztia, irakasle talde guztia, pasata, ikerlanera, lehenengo ikertzaile talde bezala planteatuz. El año 66, creo recordar que se funda ALECOP, con lo cual se daba cobertura a muchas de las ideas. Primero, había posibilidad de trabajar y estudiar, y evidentemente para aquellos que se necesitaba, era un esfuerzo que había que hacer, aquellos que pasaron tanto por ALECOP y estuvieron en la escuela y en la empresa, pues creo que fue un acierto impresionante. Otro gran cambio que podemos decir que abrió mucho a la escuela fue el hecho de contactar con universidades extranjeras. Sí, en el año 97 se aprobó en el Parlamento de Gasteiz la universidad. Pero había que poner un nombre a la universidad. Entonces digo, vamos a poner otro nombre, tenemos que pensar muchas cosas. Mondragón Unibertsitatea eta kitto. Eta orduan, jendia, prestatu gabeko jendea, bihurtu da oso prestatutako jendea gure herrian, eta horrek ekarri du baita gero Arizmendiarretan mezuekin, solidaritatea eta herriaren alde lan eitzeko, eta norbera baino lehenago batera behintzat dagoela herriaren premiak eta hori dana planteatuta, azken bat sortu da, kooperatibismoan indar guztia, etorri da, eskolatik etorri da, eskolan sortutakoa.